Nere izena Iker Maguregi da, eta azkenengo urte hauetan Eusko Carsharing elkarteko bultzatzailea naiz, eta egun ibilkari carsharing autoa partekatzea deritzan ekimen bat bultzatu eta kudeatzen dihardut. Ze ekarpen egiten diogun garapen iraunkorrari? Bueno, bereziki bi mailatan zatitu daiteke. Bat, familiak dano dakigu mugikortasuna oso garesti dutela, eta autoa izateak ere sama batzuk ditu. Orduan, autoa partekatzearen bitxartez, sama horiek nolabait partekatu egiten dira, eta kotxearen jabetza eta kotxearen mugikortasuna izateak gitxiago suposatzen du. Hori maila individualean. Gero, maila kolektiboan, autoa erabiltzen dugun neurrian ordaintzean, hau da, orduka eta kilometroka ordaintzen dugunez, kostienteago gara benetan kotxeak suposatzen duen gastuaz. Autoari freno bat ipintzen diogu eta beste garraio bide moduak erabiltzen ditugu. Nabarmenki garraio publikoaren mesedetan izaten da. Bueno, deialdia egiterako orduan nik bi ardatz joko nituzke. Bat, gizarte osoari autorik gabe bizitzea posible dela egi bihurtu, maila teorikotikan maila praktikora jausia eginez. Eta bigarrenez, eragile, hau da, bai publiko zein pribatu, desberdinari elkarlan gehiago egiteko animatuko nituzke, ez? Dei horri jarriko nioken tonua da apur bat jasa, ez? Nik uste dut jasak olako sentimendu ordenatu eta desordenatu bat ematen du akaso gizartearen islada moduan. Eta horrenbestez, badago kantu bat, Miles Davisen kantu bat, bizia, so what bai deitzen dena, hau da, orduan zer egingo dugu, ez? Apurtxo bat nire aldarrikapenarekin bat egiten duena, eta nik uste dut kantu hori izan laikela orain arte azaldu nahi izan dudan kontzeptu eta irakurketaren islada edo soinua, ez?